Confebaskek esan du Espainiaren erreskatea dauden aukeren artean onena dela. Honakoak ziren beste aukerak. Eta honen bestez, arratsaldean esan behar diogu gure hurrengo lehiakideari. Kaixo, nondik zatoz? Espainiatik. Nondik bestela? Tira, abe dituzu lau aukerak. A. Europari erreskatea eskatzea. B. Krisiaren arduradunak epaitzea. C. Zorra Bilboko kuadrilla batek ordaintzea. Edo D. Zorra Confebaskek ordaintzea. Zaila da, eh? Gogoratu, dei bat egin dezakezula, edo 175aren aukera baliatu dezakezula. Ba, bai, dei bat egingo dut. Oso, deiaren aukera baliatuko du. Bai. Nuri Andopret de Gereñuren telefonora deitu duzu. Une honetan ezin dizut hartu, baina aukeratu A. Ba... Enago ziur, nik uste 175aren aukera hartuko dutela. Tira ba, 175aren aukera! Ba ez dakit. Ez dago bat ere argi, baina, bueno, ba... aukeratuko dut. Zorionak, 1.000.000 euroko kreditua eskatu duzu! Nola eskatu? Irabazi esan nahiko duzu. Ez, eskatu egin duzu! Bai, txalo bero bat gure lehiakide honentzat, eta tira, segi, sardadila urrengoa! Sardadila, Italia, mesedez, bai!